por tener el tiempo en la segunda Ciaboga. Ikusi diferentzia. Orain bi handiak etorriko dira eta Urdaibai errenta zabaltzen ari da baserri 5 segundo hain zuzen hori tartea hor dago. Bailan polita egiten, ez hori Jose Manuel Francisco esan du, pixka bat Espainiko txapelketan ondoren utzun horrek ez ziotela mesedik egin horren ondoren Zarauzko estropadetan lehenengo larun batekoa 5. egin zuten, igandean 2. eta orotara 2. leku horretan geratu ziren, hori jok irabazizun bandera ondoren, ez, eta ikusten da baste bukerontara 14 eta 11 baserri, begira Bermeotarra. 14 eta 11 segundo. Egurrean Urdaibai. Jose Manuel Francisco gainera estropa deremu hau. Moainako etxea bezain ongi ezagutzen du. Ez ahaztu hori ikusentzule. Urte asko eta egun asko, entrenamentu asko egin ditu hemen, eta hemen bastarruziak oso ondo, bastarrete iskinguziak oso ondo ezagutzen du, eta etekin ateaz ezko norbait berak, ez? Gero beste gauz bada ulkuak eman, eta gizonak hori ahal izateko modua, ez? Oriotarrek badakite atzetik direla, 5-6 segundo, irabazterik ez duzunean, 2. postua ona da beti baserri, eta Oriok 4 puntuko errentarekin ekin dio ligan gaurko jardunaldiari, orantxe bertan firmatuko luketen ikuste dut irukin amaitzea. Bai, alik eta punto gutxina galtzea, ez, hori da helburua sailkapen horre jarraitzeko punta-puntan, ez. Orantxe Oriotarrak maniobra egiten, 14 eta 15, dira ba, zaiotxo bat egin dute hor. Eta zerbait hurbildu dira. Denborarik onena Urdaibairentzat, 4 segundora Orio, hemen dago banderaren bila leia, hemen dago liga irabazteko leia, garbi, Bermeotarrentzat eta Oriotarrentzat hor dago erronka, bien artean dago jokoa Jaun Andreo. Eta tartean nahiko handiak baserri, koska dago Urdaibai, 4 segundora Orio, Urrutiago, San Juan eta Pedreña. Ramon Alkain, gurekin Orioko ordezkaria, 4 segundora, hemen ez dago bromarik, gauzak serio daude, eta aproba gutxi hemendik aurrera. Hemendik aurrera aproba gutxi izango gaur badirudi 6 segundu jatzetik ematen du oso zaila izango da azkeneko largo baten beste segundu jatea. Baina, bueno, gu jarretu, bera dako borrokan, oandikan estropa asko gelditzen dira eta ia segertatzen da ligarekin. Etzen duten behar bada demoraldiaren hasieran horrelakorik esperoko ez dakit, baina hor zaudete eta 2 hilabete eta erdi oso gogorrak estropada guztietan dena eman behar, hemen ez dago gordetzerik, helburuak alakoxeak dira. Donostiako bandera beti da zuen helburu bat, garrantzitsuena, baina aurten liga ere bai eta ez dago geratzerik. Bueno, hemen garrantzitsuak, liga oso garrantzitsua da noski, horra jartzen ditut bakoitza bere neurrian, kontxa ere bai noski. Hasieratik bagendekin fuertekin dela, baina, bueno, uste baino beto atzizaizkigu gauzak ateratzen, da, bueno, jarraituen behar da, konsegitzen dugu, bai Liga San Miguel, handik sekula ez daukagulako gure vitrinatan, eta hori lortzen badugu, kriston posa izango dugu, eta kontxa balin bada, kriston sari izango da noski. Arraunzaleen gozamenerako izango da, espairik gabe. Hoi, seguru, guretzako bintzek kristona izango da. Suerte. Eskerrik asko. Alkain Jaunaren hitzak, hemen txeda azken txampan Pedreña. Pedreña eta Castroren artean estropada genuen hirugarren Ziabogaren garaian eta Castrok 19 eta 29 denbora markatu du. Hemen dator Pedreña. 52 palada gogotzu geratzen dien metro ietama alik eta tarte handina ateratzeko bere arerio hortxe izango dira Castroren atzetik Pedreñarentzat oraintxe 19 eta 33 Astillerori 2 segundu sartu dizkio Pedreña 19 eta 33 behin-behineko denbora Pedreñarentzat. Hor da San Juan. Kantabriaren aurretik estropada osoan, baina orain segundu pare bat jan egin dizkio Pedreñak San Juani. 2 segundu azkarrago dator San Juandaren ontzi arroxa, baina estutu beharrean dira. Hori badakite barruan, den eskatzen ari da Endika Perez. Hiru segunduko hortan, tartea Castrorekin ere bada. Hor nun bait. Ez
19:31. Pedreña baina bizkorrago bai, baino Castrok aurre hartu dio San Juani. Castrok beraz gutxienez badu 3. postua gaur. Hemen dator Urdaibai. Kronoak txikitzen ari da. Bandera bermeotarrentzat izango da. Orio baino 6 segundu bizkorrago datoz. Hortxe da Urdaibai. Bikain bermeotarrak. Ikusi, kronometroak adierazten duena. Bai! 19:15. 19:15 ikurrina. Urdaibairentzat izango da. Haundia bermeotarren estropada. Orio bigarren postuaren bila dator. Oraindik 200 metro luze falta dituzte oriotarrek. Ezin dute amore eman. Castro betu behar dute, Castroren denbora 19:29. Bai, eta puntoak tartean, horre Castro sartuko balitzak tartean, Urdaibairekiko 2 punto galduko lituzteke, eta koska! helburua bakarra galtzia da. Urdaibairen denbora! Kontutan hartzekoa, garaipena hortxe dute, bermeotarrentzat eguna borobila izan daiteke, hor da Orio estutu eta estutu. Ikusi mutilen alegina. 19 eta 15, hortxe da Orio bai tartean, 19 eta 23. Bigarren tokia da beraz, Oriorentzat. Castro, 3, San Juan 4. Hor dira oriotarra.